Animaliek orokorrean zentzumenak oso garatuak dituzte, baina bada bat besteen gainetik garatu dutena. Amen, kalkulua. Alegia, amen, zuhor tani hemen. Edo, bainutxo bat hartuko duzunaren kalkulua. Naiz eta batzuetan... ez, begira, txof. Kalkuluaren zentzumena. Izorra adiren kalkulua. Saltuen saieste kalkulua. Eta ataka baten prezioaren kalkulua. Zenbat iruditzen zaizu kostako dela berri bat? Kalkuluak egorik ez duen ugaztunari egan egiteko aukera eman diezaioke. Lurrartzea beste gai bat da. Batzuetan, animali baten kalkuluak parasute baten sortzea ekarri dezake. Gizakion gailuen funtzionamenduen aurre kalkulua. Kalkulu eta erabilera kalkulatua. Puntu bat eta bestearen arteko distantziaren kalkulua. Distantzia luzagarrietan, distantzia apaletan, edo oso argi dauden distantziatan. Kalkuluak animali askori esfortzu minimoaren doaia ematen die. Komunikazio era desberdinen kalkulua. Astore begiradaren kalkulua. Erreakzio kalkulua. Errebotearena. Edota 16garrenean begiradez. Etzenekitela adibidez, perreo dantza estiloaren kalkulua nork sortu zuen. Ba begira.